asko, Itziar Astizara. Hizkuntzen trataera bateratuaren inguruan izan dugun elkarlan esperientzia bati buruz, gu irakasle talde bat gara, egarra hizkuntzako hizkuntza irakasleak hain zuzen ere, eta orain dela urte batzuk hasi ginen Getxoko bertsogunean elkartzen, ian behin, HTR materiala prestatzeko. Lan ere eramaten dugu etxera, eta gauz horien guztiak, gure lan horretatik kanpo eta doainik egiten ditugu, beraz, espero dugu lan horrak izango zaretela gure lanarekin. Bueno, gure abia puntua ikusten komunikatiboa da. Beraz, komunikazioa da helburu nagusia, zera, hizkuntza komunikaziorako kompetentzia garatzea. Baina forma asko gabe, zeuguk ere formari garrantzi handia ematen diogu eta hori ikus daiteke proposatzen ditugu jardueretan. Bestaldetik, proiektuetan oinarritutako metodologiaz baliatzen gara gure unitatea goizeko, beraz, arazo bat edo galdera bat planteatzen dugu, hipotetikoa edo erreala, eta galdera horri erantzuteko edo arazo hori konpontzeko azken emaitza batean pentsatzen dugu. Azken emaitza hori beti linguistikoa izango da noski eta testu mota zehatz bati lotuta. Hizkuntza guztietan testu mota berberak erabiltzen ditugu, baina testu generoak ezberdinak izango dira eta haietako bat gutxienez ahozko izan dadin saiatzen gara. Eta hasierako galderatik azken emaitzara heltzeko lan plan bat diseinatzen dugu, jarduera segida bat, eta momentu honetan, hau da, jarduerak moldatzen edo egituratzen ditugunean erabakitzen dugu zer landuko den hizkuntza bakoitzean zera haien arteko transferentziak aprobetzatuz, baina bakoitzaren berezitasunak ahaztu gabe. Eta web 2.0 eskaintzen dituen tresnetan baliatzen gara kompetentzia digitala lantzeko, baina kompetentzia digitala eta hizkuntza komunikaziorako kompetentzia lantzeaz gain, ba, beste kompetentzia guztiak ere garatzen saiatzen gara. Eta orain, gure ibilbideari buruzen izan, bueno, gure ibilbideazen izan den azalduko du modu azkarrean, alata guztiz ere, aurkezpen honen amaieran badago esteka bat eta esteka horretan klikatuz eskura izango dituzuen material guztiak har ditzakezue eta egokitu eta moldatu zuen erara. Bueno, gure ibilbidea 2004an hasi zen, garai hartan egin genituen materialak ez ziren digitalak, analogikoak bezik, papera eta disketeak erabili genituen, diapositiban ikusten daitekeenez. Eta listea eta reportajeari buruzko materiala sortu genituen Pleistozenoko Euskarri horietan. Gero, 2006-2007an frontpage erabili genuen gure materiala gordetzeko. Plataforma hau nahiko ortopedikoa da, baina horri esker gure materialak digitalizatuta daude behintzat. Eta kasu honetan alegiak, eskutitzak eta kontaketak landu genituen hiru hizkuntzatan, euskeraz, gaztelaniaz eta lau hizkuntzatan, ingelesez, frantsesez, euskeraz eta gaztelaniaz. Aurrekoa bakarrik astu zait esatea, bai, euskeraz eta gaztelaniaz izan ziren. Urrengo ikasturtean, 2007-2008an, narrazioa alde batera utzi eta azalpen testuarekin hasi ginen, eta kasu honetan, gaztelaniaz, ingelesez eta euskeraz sortu genituen materialen helburua gida turistiko bat osatzea zen. Urrengo ikasturtean, frontpage alde batera utzi eta blog bat egin genuen, eta blog honetan osasunari buruzko unitateak sortu genituen. Agudio testua izan zen kasu honetan protagonista. Ondoren urtean, zaiteak erabiltzen hasi ginen, eta ordutik ona zaiteak baino ez ditugu erabili. Kasu honetan, literaturaren txanda izan zen, eta antzerkia landu genuen.
urrengo ikasturtean magazin bat osatzeko ikasleek egin behar zituzten albisteak, elkarrizketak, ahozko reportajeak eta iragarkiak. Bakoitza apelen ekizkuntza konkretu batean. Baina urrengo ja ikasturtean 2011-2012 garren urtean bi aldaketa egin genituen. Alde batetik mikroproiektua sortu genituen. Hau da, 6 edo 7 zaioetan egiteko proiektua bestea duzagoak ziren. Eta horrekin jarraitu genuen urrengo bi ikasturtetan ere. Eta, narrazioarekin hasi ginen, eta biografia komikia eta ahozko historiak landu genituen, baina beste aldaketa bat urrengo izan zen, ze lehen unitate bakoitzak hizkuntza konkretu batean zegoen, eta kasu honetan unitate guztiak hiru hizkuntzatan daude. Hau da, biografia, euskera, gaztelaniaz, ingeles ez landu alda, eta gauza berbera gertatzen da komikiarekin eta ahozko historiarekin. Eta horrengo ikasturtean, mikroproiektuekin jarraitu genuen, eta hiru hizkuntzatan daude material guztiak. Kasu honetan argudio testua landu genuen eta maitasun eskutitza, bideoklipak eta kartelak ekoiztu genituen. Eta urrengo ikasturtean ere berriro mikroproiektuekin jarraitu genituen eta dekaloga, rezeta eta gastronomia izan ziren landutako testu generoak, testu tipoa, testu mota, azalpen testua izan zen dela. Eta iaz, geldialdi txiki bat egin genuen, eta HTB unitateak egin beharrean, irakurmenari buruzko hausnarketa egin genuen, baina aurten berriro gure betiko lanera bueltatu gara, hau da HTB unitatea prestatzera, eta sare sozialen aitzakian hartuta, lantzen ari garen testu mota argudiozkoa da. Eta hor duzue, esteka horretan material guztiak daude, aurtengoak ez, momentuz, bukatu gabe daudelako, baina bukatu bezain laster, ezkeiko ditugu. Eta gure bidea ere bada.